Bueno, hirugarren ariketa honetan, erabiliko dugu lehenengo erreminta eta desbaste egiteko, egingo duguna da kontorno estrategia erabili. Kontorno honetan, esango dugu 0-tikan -10 desbaste egiteko, eta egingo diguna da estoka utzi. Zer esan nahi du honek? Ba, hemen estokean utziko diot milimetro bat, bai? Eta, bueno, CRC-tikan ez dugu behar. Preferir su programaz, horrela, sarrera 2 eta 6, beti erradia, bueno, hemen kasu honetan, 20koa da, jarriko genioke 11. Izten dugu, sartzen gara leku garbi batean, hemen, kanpotik, ezkerrerantz, eta esaten diogu iniciar. Eta hau izango litzake egingo lukena. Bigarrena, zer egingo duke? Bigarren erremintarekin, non posible dugu baita ere horrela arrastatu, 15koarekin egingo duke, berdina errepikatu, baina hemen 0 esanaz. Vale? Eta hemen bai bukaerakoa denez, CRC jarriko genioke G41 hori sortu alizateko. Eta iniziarre ematen dugu. Ikusiko dugu nola galditzen den, eta arazoaren baldin badauka konpontze saiatuko gara. Horrela daukagu, esaten diot, hortigan sartzen da, 20koak. Eta hemen gelditu zaizkio mueska batzuk. Ikusten dugu, bai? Bueno, horiek entzeko, estrategi berri bat erakutsiko dizuet, eta jarriko dugu gero lehenengo posizio horretan. Eta gero geldituko litzaizkiguke bakarrikan zuloak egitea. Bueno, ontarako, begira, egingo duguna da, lerro bat, geometriara joan, eta esango du, lerro bat, egin nahi dut puntutikan puntura, eta esaten dut, X, O, barkatu, erresaua. Egingo dugu, lerroak, argi, erreminta selezionaturik, lerroak, erreminta selezionaturik, lerroak, eta esango diot arratoiarekin, líneas de ratón. Hartzen dut horrela, eta begira, ikusten zemen nola saltzen zaigun, bai, jarriko naiz erdian, hor jarriko naiz X75, hemen azaltzen dira kotak, jarriko naiz X75, tik, horreaxio, hortxe, eta I boroil batean, I 113, ba, I 115. Klikatzen dut, mugitzen ez beraka, eta hau pasagabe noski, geldituko naiz hor, I 88, bueno, pixkat, hola borobilduaz, I 80. Klik, eta eskape ingo diot. Bueno, egin dut lerro bat, arratoia jarririk, eta erreminta selezionaturikan ikusten dez noaino jan dezaken edo ez. Bueno, ba, selezionatze baldin eta hau, eta esatea dut, modifikar, lenguan ikusten genuen bezala, duplikar simetria, eta esatea dut, simetria egin nahi dut, I erdian, 50. Eta esatea dut egiteko, behian berdinen godit. Ikusten da ez? Bueno, ba, lerroak inditu linea asko el raton, baina linea asko el raton egintzazket nahi dudana egiteko, Zet, lerroak, arratoia, tesan, ba, mekainzatu nahi dut, hemen hasita, honeaino, gero azkarrean ju nahi dut honea, gero honea, gero honea, eta gero mekainzatu nahi du lerro bat, eta hemen erdizka joan. Eskape ematen diot, eta hori trajektoria bada. Ulertzen da hori? Nik esate erremita erditikan jun, hemen jungo G batean, azkar, eta gero ingo du hau. Ulertzen da? Vale, orduan, egin ditugu lineas con el ratón. Vale, zer ingo dugu ondoren? 20ko hartu, eta egingo duguna, izango da, kontorno hori emanda. Venga, cambiar proceso, kontornoari emanda, 0 -10 sarrerarikan bate gabe, igual zailo jarrita ere, CRC-rik gabe, itxi eta esango jot, hemendikan, erditikan, horrazita, hemen bukatu. Ulertu da? Eta esaten digu iniciar. Eta berdina, hemen jartzen naiz, hemen erditikan, hemen hasi, eta hor bukatu. Eta iniciar ematen diot. Sortu, egin ditori, bat, bai, hemen daude. Bale, orduan, hau, kontrol edo shiftekin hau hartuta, posible ditu mugitu, hor irukia urdina jartzen denean, bai, horrean mugitu dira. Orduan, lehenengo operazioa izango litzake hau, bigarren operazioa izango litzake hemengoa, hirugarrena desbastea, laugarrena bukaera. Eta soilikan geldituko litzaiguke zuloak egitea. Zuloak egiteko berdina, broka hartzen dugu honea, zuloak esaten dugu, 0-tikan -20 punta,
minus hogei, eta zulaketa normala, itxi, selekzionatzen ditut berdin zaigu puntuak, edo borobila, kontrol, borobila, puntua, nahi duan bezala. Eta iniziar. Eta honekin geldituko litzaiuke guri pieza bukaturikan. Simulatze baldin badugu, atzera bota, eta aurrena bi horiek egiten dizkigu, bukaera eta ondoren zuloak. Eta hola geldituko litzaiuke pieza bukaturik.